Kaixo, Malen Ruidazu naiz eta gaur bizi honeko bigarren atalian kirol medikuntzan inguruan aritzuko gare. Kirolian badau gauza bat oso garrantzitsua dana, bai kirolari profesionalentzat, zein kirola egitera astera doan edonorentzat, eta da norbere burua zelan dauen ezauketia. Horretarako gaur Arrasaten Atuoneko kirol medikuntza zerbitzuan azterketa mediku bat ikusiko Dalda Baraiazarran eskutik. Goazen ikustera. Zalde hon, Dalda. Zalde hon, Malen. Moduz? Ondo, prest. Azterketa medikoa itxeko prest? Bai, prest. Bai. Bueno, azterketa medikoa bine horretik konta hau pixka bat, zein zaren, ze kirol egiten dozun edo egiten zenuen, konta hau pixka bat zure historiala zelakoa da? Bueno, ni txikitatik aritu naz kirola egiten, inoiz maila profesionalian, baina, bueno, txikitatik hasieran saskibaloian jole hasten hauen, gero ibilinaz bai irristaketa, abiadurako irristaketan, eskaladan baita, mendiko bizikletan, eta oin iaztik trialoian nabil. Eta inoiz azterketa medikoa pasaute edo lehenengo aldixa da hona zatozena? Ez, txikitan saskibaloian jolasten gendunean, urtero pasatzen gendun, azterketa medikoa eta beste kiroletan baita. Eta iaz, lehenengo urtea trialoian iteko pasatu nahoen. Bueno, Dalda, oin bai, iritsi gare. Prest? Bai, prest. Ok, aldatu eta ontsa gongo gare. Azalde hon, oiana. Kaixo, Malen. Bueno, Dalda, aldatzen den bitxartian, konta idazu apur bat Atuoneko kirol medikuntza zerbitzuak euki dauen ibilbidea, zema denbora daro iezue azterketa medikoak itxen? Bueno, urtetan 32, betik egon da Alberto mediku moduan, eta gero erizainak. Da pixkat, pertsonal guard, betetzen duguna hemen. Eta etortzen dien erabiltzaileak, ze motatako erabiltzaileak die? Danak kirolarixak dizeten die, edon kirolarixak ez dienak etortzen die, ze perfiletako erabiltzaileak izaten dituzue normalien? Bueno, pixkat bezeruak ezberdina die. Egia da, inaundi batian taldiak diela, Baiarako taldiak, eta gero beste alde bat izango zen partikularra. Partikularra deitzen dut zau, aldala etorri edozein pertsona, nola baitz, nahi dagoena azterketa mediku bat itxia. Azkenien danok bizitza momentu baten beti jartzen dugu bihotza esfortzuan, orduen hori aztertzeko. Importantia da, norberak bere burua zaukeria zela dagoen. Hori da. Bueno, Alberto, azterketa medikoak inaziko gare. Zerekin azten zare azterketa medikoa itxerako orduan? Elkarrizketa indogu, eta orduan elkarrizketa ondoren hasiko gare aparatu lokomotorioa aztertzen, bizkarrezurre egin bat gero mugikortasuna, giltzaduren mugikortasuna kantzapaldura, gero zinantropometri ingo, pixatu, neurtu eta pliek apurra somatokarta tratatzeko, eta gero pasako gare mugikortasuna orokorra aztertzen, bai kajoiko proba eta baita kamilean. Eta gero pasako gare elektro eta tensiño eta auskultatzea. Eta gero esfortzu frabakin bukatuko. Jarri biza, horra gora behire, hanka bat hemen besti hor, eta mutiko guapo hori nire usokue da. Igo, tira gora, musako lakue. Aurra begire, oso ondo. Guazen berutze, segi, zuzen, segi zuzen, segi. Borobil, segi hor, jarraitu hortxe, hori da, itxineri, bale, tira gora. Eta oin, atzan barbila jun, ikutzea jun, Pap, venga, haber ikutzea zun. Oso ondo beste kaldetik. Eskertik eza, hasi gareia. Gogoratu, lehenengo minutu 5 kilometro orduko abiadura. Esango zo, joan izeta torri nazona. Baina lasai, jungo da bihotza berotzen. Motorra berotuko, gondo berotuko gaina, dalda? Lasai. Hortxe, hasi gareia. Alberto, urtengo dien datu honek, ze mungotze dalda, Osea, ze maitza jasoko ditzu esfortzu frogata gero? Niri beti gustatzeat hitz batekin erantzun horrei, ez da prebentzioa.
Bera dator, nahi du jakitzie ondo dagoen kirola itxeko, eta nola zibi eta nola jarraitzu kirola itxen, ez? Bigarren minutu egoiez, hortxe, neska. Apur bat askartxu, baina hau begoinez, tranquile, alda, ondo zoi ez da. Orduen, printzipioz lehenengo da gauza arraroik deskartatzie, ez? Arrimik ez deixela agertu, bihotzen neke o sufrimentu irudurik bez, osea, gauzak ondo dauzela ziurtatzen dugunin, gero ia jute gare, apur bat, abiadura potentzia maksimuetako, resistentzia maila bebai, eta apur bat, tensioen erantzune bebai. Tensioe esfuertzuen altuek igo inbidau, eta bajuek mantendu inbida, baju ezin jaigo. Orduen, tensioen erantzune beha aztertzen dau, hori negatu arte, eta gero rekuperazioen gauza bera, elektro ondo aztertu eta tensioe beha aztertu. Eta detektau izan dituzuen arazuen artean zeintzuk izan die gehixen azaldu dienak edo frekuentienak zeintzuk izaten die? Adinen arabera. 30-35 gora beti die arteria koronarioen arazuek, batzutan arritmiak bebai, baina gehien bat kolesterola eta arteriosklerosia eta arteria koronariek itxitzen die eta hemen agertzen die. Hasi garen minutu erdiro, igotzen. Eta gero, gaztetan, gehienak arritmiak, patologi hereditarixuek, ez? Eta gehien bat arritmiak die, klaro. Eta hor, txarrena da, askotan, ebakuntza behar dutela, ez? Edoetan dituzue gutxo gara bera? Ez dakit, baina iez usteok gaztietan, hemen baiadan, 6 mesamutiko, eta gero nauzixek, 8-10 bat bai. Eta batzui, kirola debekatu beharra be egon da. Koronario arterian arazu hemen ikusten da, hau kurba dut jaizten da nien eta mantentzen bada, eta gero errekuperazioen berrikutzen bada, hori susmo ondixe dututzu. Orduan, ja kardiologona azten bida, berriz errepetitzen dago, o koronariografia bat itxotzie, o ekografia berezi bat. Bagoi ez urrengora, haupa, oso ondo, haupa neska. Ondo, Alda, tope zeta upadatan ibiltzez, ha? Tope zeta upadatan. Topien, Bale, ondiekan, onda 57. Onda 57 goiez, Venga, beste bat. Hori da, oso ondo, Alda, elegante, jarraitu hortxe. Ondiekanen nazazi galdetzen, Bai, segi hortxe. Primeran. Venga, horre, jarraitu. Da, baina, Alberto, segatik azten zara galdetzen, zehose berezixa ikusi dozu edo ja ikusten dozu? Ez que abiadura, ja, azkar doi, eta naiztanik da gauzak ondo ikusi, badezpada, bera, segun ze... Ez gara, azkenien zintxa, azten da bultzatzen eta ezin jozu aurrien jarraitzu. Eta horren bera, galdetzen. Alda, beste bat, bai. Minutu erdi, 20 segundo, ez! Bale, ez gelditzu, Ez gelditzu. Hori da. Oin, tenseño hartuko, primeran portauza. Portauza, Norto? Bai. Baina maiatzen datorrenien auspadu gainditzen esarretu ingonez. Hombre. Maiatzen gaindituko. Hombre. Vale, portauza, Intenseño eta oin enbiau 4 minutu, dalda, rekuperazio. Segi. Suabe korrika. Naiz da oinez, kapaz izango za oinez, baina joen korrika, hobetu rekuperatu zu. Bai. Bueno, Alberto, ze moduz portau da alda? Portau jako? Ondo. Aldauen, bai, gustora injau, gero berbere galdetu putzau, baina saiatu da, kantzau arte, elektro ondo, bihotza ondo, tensiño ondo, osasuntxu dau, ja, Kirola itxoko molbeno. Bai. Baina sufrir.
Bueno, ala, zomo joan da. Ondo. Bai, azkenean, badakigu pixka sufritzen gatozela, baina garrantzitsua da. Oso ondo. Ber, zer holako emaitza jasotzen dituzun, eta, segi gor triatloietan. Eskerrik asko, ondo segi, arte.